Ni Julen Etxabena, eraikuntzako enpresa saldu hau, Etxabe Odrozola eraikuntzak, etxe barren gauz. Eta bizi guztien klaro ekiot eraikuntzara bideratutongo nazela. Nire birra atxitxe igeltze hori izan, nire atxitxe eraikitzei izan, nire itxe eraikitzei izan da. Eta, klaro nuken. Ikeziot módulo de albañilería, gero módulo superior de delineación, doine arkitektura teknika karreria amaitzeko asignatura faltatez. Nik enoila sueldo ikorreta, neutzako enoila sueldo ikorreta, ikusi arte, enpresilla koltxotxu bat daukela, eta ikustoten nik gastuanak eta egin torten izena eta errezparate itxua zela, enoila ikorreta sueldoik. Orduan, nire lehenengo sueldue, sei eta gero, oengo txeieko izen da, eta honegaz, beste sei bat hileeterako kobreutenaz. Munduko felizen. Berentan,